Mirenek 69 urte ditu. Bakarrik bizi da. Eta emailea da. Mirenek egunero bere begiak ematen dizkit. Horregatik oso atsegina egiten zait egunerotasuna. Pozgarria, alaitasuna eta bizipoza. Niri Mirenek bihotza ematen dit. Hau jaso ondoren niretako da pozgarrie, egokie eta oso alaie. Ai, Miren, berak bere odol transfusioa egiten ditenean, ni indarrez eta eskarmentuz bendeta sentitzen naiz. Miren bezala, bakardabe egoeran bizi diren milaka pertsona daude. Eta asko dute emateko. Emaileak dira. Alaitasun emaileak. Esperientzia emaileak. Istorio emaileak. Maitasun emaileak. Eta bizitza emaileak. Egin bat nagusilanen voluntarioekin. Eta aurkitu zure emailea. Nagusilan, gizartearekin konprometitutako pertsonak.